Pentsatu zuk zeuk dituzun 3 doaietan. Erraza, ezta? Orain, pentsatu dituzun 3 ahulgunetan. Zer moduz? Niri galdera hau egiten didatenean, ausarta, indartsua eta leiala naizela esaten dut. Aldiz, 3 ahulgunetan pentsatu behar dudanean, kosta egiten zait. Askotan isilik gelditu izan naiz, eta denbora asko hartu behar izan dut, azkenean betiko 3 uskeriak esateko. Baina orain, benetan pentsatzen jarrita, nire ahulgune bat zalantzatia naizela da. Itxuraz kanpotik seguru ikusten banauzu ere, barrutik zalantzan mordoa izaten ditut. Bigarrena, inozoegia izatea da. Edo zer esan da ere, sinetsi egingo dut lehen kolpera. Eta azkena, oso impultsiboa naizela da. Ez diot buelta asko ematen gauzei, eta zerbait sentitzen dudanean eta barrenak mugitzen dizkidanean, buruz murgiltzen naiz kausara. Ze aske egiten gaituen olakoak garen, zeintzuk garen onartzeak. Nor naizen. Ze zure ahulguneak onartu eta doaiak indartzen dituzunean, bizitzako maldak lautu egiten dira. Urratsa, gaur, kanpoaldetik barrura egingo dugu. Azpiko geruzetatik izan gaitezken onena atera eta onartzera. Naomi Mendizabal naiz eta elkarrekin emango dugu gaurko urratsa. Utzi zure begiak ixten lasai eta mantendu itxita saio guztian zehar. Sentitu zure ingurua, zauden lekua. Egin barne ikusmira bat zauden lekuaren inguruan. Lau hormak. Sabaia. Lurra. Zure gorputza, bertan etzanda edo eserita. Sentitu postura eroso batean zaudela. Egin behar dituzun mugimendu guztiak eroso egoteko. Zure lekua topatzeko. Oso garrantzitsua da eroso egotea. Erlaxatuta. Mugitzen baldin bazabiltza, saioan zehar lortu duzun erlaxazio egoera etengo duzu. Beraz, hartu denbora bat, zure gorputza eroso eta lasai sentitzeko. Hasi zure arnasketari atentzioa eskaintzen. Begiratu. Sentitu zure gorputzak nola hartzen duen arnas. Imaginatu eskuen artean kandela bat duzula. Begiratu. Sentitu kandela. Kandelak su goxoa sortzen du. Eta zu, hari begira zaude. Kandelari putz egin behar diozu, baina ezin du bere sua guztiz galdu. Bestela, ilunpetan eta hotz geldituko baitzara. Sentitu nola geroz eta goxoago askatu haizea, orduan eta ederragoa den sua. Jarraitu goxo arnasten. Sua piztuta mantentzen. Begiratu zein guru goxoa sortu duzun. Hartu eta bota haizea leun. Utzi zure gorputzak arnasa aske har dezan. Arnasa hartzen duzunean, lasaitasunez betetzen zara. Eta arnasa botatzen duzunean, tentsioa kaskatzen dituzu. Pentsamendu eta kezkak badoaz. Jarraian, jarri arreta zure sudurrean.
Jarraian, jarri arreta zure sudurrean. Hasi sudurretik arnasa hartzen eta askatu ahotik. Utzi haize den ateratzen. Saiatu beste behin. Hartu arnasa sudurretik eta askatu den ahotik. Sentitu, nola hoa eta matraia aske geratu diren. Azken saiakera bat. Kontzentratu. Ahoa, ezpainak eta matraia aske sentitzen. Eta utzi azken hatsa ateratzen. Jarraian hartu eta bota arnasa sudurretik. Egin arnasketa modu harmoniatsu eta lasai batean. Isiltasunean. Hartu arnasa poliki eta joan askatzen pixkanaka sudurretik. Errepikatu prozedura hau behin eta berriz. Zure gorputza erlaxatzeko, jarri arreta gorputzeko atal nagusietan. Sentitu oinak, zangoak, aldakak, bizkar osoa, sabela, bularra, besoak, eskuak, eskutako hatz bakoitza, sorbaldak, lepoa, burua eta aurpegia, begiak, ahoa, kopeta. Sentitu zure gorputz osoa eta errepikatu beharrain bat aldiz, errepaso osoa. Gorputz osoko errepasoa. Oinetatik burura eta burutik oinetara. Orain, zure arnasketak, zure gorputzak eta zuk zeuk bat egin duzue. Gorputzaren erritmoa mantxotuz, barne orekarako lehen pauso eman duzu. Mantendu adi eta jarraitu nire ahotsa. Egun euritsu bat da, eta zure logelan zaude. Zure logela txuri dago ordea. Hutsik dago, eta beraz, logela zure modura jartzeko baliabide guztiak dituzu. Nondik hasiko zara? Pentsatu ze kolorez margotuko dituzu normak, eta ze altzari mota jarriko dituzun. Hasi imaginatzen ze aldaketa egingo zenizkiokeen zure logelari, zure leku sakratua bilakatzeko. Ez izan beldurrik aldaketari. Aldaketak mugimendua sortzen du, eta bizitza etengabeko mugimendua da. Agian ez duzu aldaketarik egin nahi, eta ongi dago.
Hartu denbora bat zure logela begiratzeko, aztertzeko, eta galdetu zure buruari ea zure logelak zure nortasuna duen. Zure logelan norbait ez ezaguna sartuz gero, zure itxura, gustuak eta izaera asmatu ahalko lituzkeen. Bihurtu logela zure tenplua. Begiak itxi eta imaginatu zure logela. Zuk nahi duzun modura apaindua eta osatua. Zure logelan, seguruenik, armairu bat izango duzu. Gerturatu zaitez zure armairura eta zabaldu atea. Ze kolore da gehien janzten duzuna? Koloreek harreman estua dute emozioekin. Begiratu zure arroparen kolorea eta egin lotura zure sentipenekin. Oso garrantzitsua da, zuk zeuk aukeratzea zure jantziak. Seguru sentiarazten zaituen arropa aukeratu. Ez modak agintzen duena. Identifikatu zure burua, zure nortasuna, janzten duzun kamiseta eta galtza bakoitzarekin. Hartu lekutxo bat zure logelan lasai sentitzeko. Ohea, aulkia, lurra. Nahi duzun lekua izan daiteke, eta eseri zaitez bertan. Aztertu zure logela bertatik. Zuzaren erakusten aldu. Gustura eta onartua sentitzen alzara bertan. Pentsamendu hauetan murgildurik zaudela, zure begien aurrean buztin mordoa agertu da. Ukitu buztina. Begiratu buztina. Sentitu buztina. Atsegina da. Oso atsegina. Buztinarekin jolasean hasi zara. Atzen artean desegiten. Buztinak ez du, ez formarik ez da energiarik ere. Beraz, hau izango da zure egin beharra. Buztina hartu eta forma ematea, bizitza ematea. Forma ematen hasi aurretik, hartu denbora bat zure gorputzari begiratzeko. Ispiluaren aurrean egongo bazina bezala, begiratu, eta sentitu zure gorputzeko atal bakoitza. Oinetatik burura, eta burutik oinetara. Aurrealdetik, eta atzealdetik. Orain, zure gorputzaren irudi mentala duzu. Irudiarekin identifikatuta sentitzen baldin bazara, hasi buztinari zure gorputzaren forma ematen. Horrela ez bada, zure gorputzarekin identifikatuta sentitzen ez bazara, hartu buztina eta emaiozu zure itxura erreala. Barrutik zarena sentitzen duzun itxura. Logelan zaude. Zure logelaren babesean. Zure leku kutxunean, buztina lantzen. Kanpotik dena ondo dago. Zure gelako altzariak, ropa, musika, liburuak. Buztinari forma eman diozu.
zure itxurara. Baina forma eman diozun arren, energiare eman behar zaio. Horretarako imaginatu kate baten bidez, harri pixutxu bat duzula txorkatilara lotuta. Harri horrek, eman nahi duzun pausu bakoitza, neketsuago egiten du. Zama astuna da. Oztopo bat, zure biderako. Harri hau, zure ahulguneak dira. Pentsatu zure ahulguneek ze zama sortzen duten zugan. Bestalde, zure doaiak daude. Hauek, indarra ematen dizute aurrera jarraitzeko. Ez ahaztu inoiz, zure doaiak. Zu aurrera bultzatzen zaituzten besoak baitira. Beso hauek, harriaren zama baino indartsuago diren bitartean, ondo zoaz. Bidean, aurrera zoaz. Aldiz, harria, besoentzako gehiegizko zama baldin bada, egin geldialdi bat bidean. Aztertu zure harriari ematen diozun garrantzia eta energia. Aztertu zure besoei ematen diezun indarra. Eta jarraitu aurrera. Zu zarena begiratuz eta onartuz lortuko baituzu soilik, buztinezko forma, zure logela barrutik mundura zabaltzea. Naomi Mendizabal naiz eta hau Urratsa da. Ulu Mediak EITB podcastentzat ekoitzitako saioa. Astero urrats bat eman ohi dugu elkarrekin. Urrats bat bizi gaitu enpresa albo batera uzteko. Urrats bat gure barrenera. Gustatu baldin bazaizu arpidetu zure audio plataforman edo jarraitu gaitzazu Twitter eta Instagramen. Lehenaldia baduzu gogoratu saio gehiago dituzula eskuragarri. Eta atsegin bazaizu eskertuko dizugu zure kideren bati gomendatzea. Urratsa jende gehiagorengana hurbiltzeko oso lagungarri zaigu. Besterik ez, zainduzu eta zure ingurukoak. Ei, entzun hori. Ulu Media.